Giza papilomaren birusa daukat. Zer egin dezaket? Zure baheketa proban giza papilomaren birusa detektatu dela jakinarazten badizute, bideo honetan hainbat aholku emango dizkizugu birus hau ezabatzen edo inaktibatzen laguntzeko. Gaur egun ez dago GPB-a sendatuko duen tratamendurik. Birusak irauten badu, baliteke lesioak sortzea eta lesio horiek etorkizunean minbizia garatzea. Baina iraunkortasun horretan eragina duten hainbat faktore daude. Horietako batzuk ezin ditugu aldatu. Adina, erditzeko purua, immunitate sistemari eragiten dioten gaixotasunak eta faktore genetikoak kasu. Baina badira, aldatu itzazkegun hainbat faktore. Nola zaindu zaitezkeen, azalduko dizugu. Ez erre edo ahalik eta gutxien erre. Frogatuta dago, tabakoak gure defentsa mailak murrizten dituela, eta honek birusa ezabatzea zailtzen digu. Sexu harremanaren hasieratik preserbatiboa erabiltzeak umetoki lepoko lesioak sendatzen lagunduko du, eta infekzio arriskua 70% murrizten du, bikotekide egonkorra izanik ere. Ohitura osasuntsuek gure immunitate sistema indartzen dute. Esate baterako, kirola egitea, aire zabaleko jardueretan aritzea, elikadura osasungarria izatea, barazki eta fruta askokin, edota gure osasun emozionala zaintzea. Antisorgailu hormonalak 5 urtez jarraian baino denbora luzeagoan hartu badituzu, posible da horrek ere birusa ezabatzea zailtzea. Zure emagin edo ginekologoak tratamenduaren arriskuak eta onurak baloratuko ditu, zure kasua kontuan hartuz. Kobrezko umetoki barneko gailua erabiltzeak lesioak okerrera egitea ekiden dezake. Hortaz, zure metodoa hau bada, preserbatiboarekin konbina dezakezu GPB-ari aurre egiteko. GPB-aren aurkako txertoa infekzioa saihesteko estrategiarik onena da. Baina ez da infekzioa gainditzeko tratamendu bat. Edozein emakumerentzat izan daiteke onuragarria. Txertoaren eraginkortasuna 96%koa baita ez bada birusarekin aurretiko kontakturik egon, eta 60%koa aurretik kontaktua izan bada. Gaur egun, 12 urteko nesken txertaketa egutegian sartuta dago, baina onuragarria izan daiteke mutilentzat eta beste arrisku talde batzuentzat. Hala nola, korizatuta dauden emakumeentzat edo immunoezabatuentzat. Egiaztatu zer dosi kopuru behar diren eta zure kasuan finantzatuta dagoen edo ez. Saihestu zazu haurdunaldian txertatzea. Zure tratamenduak behar bezala hartu. HIV-aren infekzioa dutenen kasuan, tratamendu antirretroviralak behar bezala hartzeak, GPB-aren ondoriozko lesioak agertzeko eta garatzeko arriskua gutxitzen du. Tratamendu immunoezabatzailerik hartzen baduzu, kortikoideak kasu, informagaitzazu, izan ere agian gertuagoko jarraipena egin beharko genizuke. Azkenik, garrantzitsua da esandako kontroletara etortzea. Informazioa bilatzea eta zure zalantza guztiak argitzera animatzen zaitugu. Zaindu zeure burua eta lagundu zure immunitate sistemari infekzioari aurre egiten.